Elikagaien segurtasunean, kontsumitzaileok ere zeregin garrantzitsua daukagu. Elikakatearen azken maila izanik, aurreko faseetan egindako ahaleginak beharrez bestekoak izan daitezke, arau jakin batzuk jarraitu ezean. Erosterakoan, elikagaien etiketak iraungitze data, kontserbazio baldintza eta erabilerari buruzko informazioa ematen digu. Bai garraiatzean, bai biltegiratzean, elikagaiak tenperatura egokian gorde behar ditugu mikroorganismoen ugaltzea saihesteko. Kozinatzean, garbitasun eta higiene baldintzak zaindu behar ditugu, elikagai gordinak eta kozinatuak nahastu gabe. Mahaira eseri baino lehen, ezinbestekoa da eskuak garbitzea. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu.